asko, herri libre bat eraikitzeko helburuarekin bat egiten duzuen guztioi. Mila esker, herri libre bat izatea lortzeko egunero lanean ari zareten guztioi. Herri bat martxan. Aske eta burujabe bizi nahi duen herri bat. Aurrera egin nahi duen herri bat. Helmuga argi daukagu. Herri libre bat izatea. Herri aitortzaren garaia da. Euskal selekzioen garaia da. Euskara, euskal lurralde guztietan ofiziala izateko garaia. Izateko garaia da. Utza dezagun. Gora egin dezagun. Orain da momentua. Aurrera egiteko beharra dugu. Eguneroko bizimodua hobetzeko. Erronka globalei aurre egiteko. Bazterkeriari, zapalkuntzarik eta injustiziari gabeko gizarte bat eraikitzeko. Feminismoaren bidez gizartea eraldatzeko. Euskarari eta euskal kulturari etorkizun oparoa bermatzeko. Oraintxe da garaia eta aurrera egin dezagun. Gure herriak erabakimena eta ahots propioa izateko beharra du. Euskal Herria herri gisa kokatu behar dugu nazio artean. Nola bizi nahi dugu? Libre! Nola bizi nahi dugu? Libre! Nola bizi nahi dugu?